Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan ebasten diren grafikoan inekuazio sistemak. Orduan horretarako egin behar duguna izango da, lehenengo eta behin inekuazioak grafikoetara pasatu, inekuazioen adierazpen grafikoa egin beharko dugu. Eta ondoren, danak grafikoan ditugunean, ikusiko dugu grafikoan ia zein eremuk betetzen dituen inekuazio guztiak. Orduan, bagoaz lehenengoarekin, momentu bat, listo. X, keni, txikiago edo berdin bi. Orduan, inekuazio hau grafikora pasatzeko, lehenengo eta behin, zuzena marraztu behar dut, eta horretarako hartuko ditut bi puntu, zuzen honetan, adibidez, 0 minus bi eta bi 0 puntuak. Orduan, 0 minus bi egongo litzateke hemen grafikoan eta bi 0 puntua hemen. Saiatuko naz, bi puntu hauek lotzen, momentu bat, gutxi gora bera, horrela, bai? Eta momentu bat, zuzenkiarekin egiten dut, eta orduan, beste zikinkeri batzuk ere agertzen dira. Orduan, ikusi behar dut, zuzen honen gainetik edo azpitik dagoen eremuari buruz hitz egiten ari garen inekuazio honetan. Orduan, horretarako egingo dudan izango da, albo batean edo bestean dagoen puntu bat hartu eta ikusi ia inekuazioa betetzen duen. Kasu honetan hartuko dut 0,0 puntua, gainetik dagoen puntu bat. Konprobatuko dut, inekuazioan 0,0 puntua inekuazioaren barruan dagoen. Orduan, 0, ken 0, txikiago edo berdin bi, bai, ezta? Betetzen da. Hau da, 0,0 puntua inekuazioa betetzen duenez badakit, zuzen honen gainetik dauden puntuak inekuazio hori beteko dabela. Beraz, nire eremua izango litzateke hau, geziekin adierazten ari nazena. Zuzen honen gainetik dagoen eremua. Orain bagoaz, bigarren inekuazioarekin x gehi bost i handiago edo berdin 10. Prozedura berdina da, zuzen bat, marraztu behar dut, zuzena, inekuazioan dagoen zuzen hori, eta horretarako bi puntu behar ditut, hartuko ditut 0 bi puntua eta 10 0 puntua. 0 bi puntua dago hemen, hortxe, eta 10 0 puntua hemen. Saiatuko naz, aberia, bi puntu hauek lotuko ditut, momentu bat, listo, eta itxeron momentu bat, horrela. Eta orain egingo duguna izango da, konprobatu ia zuzenaren azpitik edo gainetik dagoen eremuari buruz hitz egiten ari garen. Orduan horretarako hartuko dut albo bateko puntu bat. Kasu honetan ere 0,0 puntu hartuko dut. Eta orduan ordezkatuko dut inekuazioan. Geratuko litzaiguke 0 gehi bost bider 0 handiago edo berdin 10. Argi eta garbi inekuazio hau ez da betetzen, ezta? Orduan, 0,0 puntua ez danez betetzen, badakigu goitean dauden puntuak betetzen direla, bai? Orduan, nire eremua izango da geziekin adierazten ari nazen hau. Hau da, hartu dut 0,0 puntua, ordezkatu dut inekuazioan eta ez da betetzen. Zer esan gure dago horrek, azpitik dauden puntuak ez direla beteko. Beraz, nire eremua da goiko aldean dagoen eremua. Eta bagoaz, hirugarren inekuazioarekin, x gehi bi i txikiago edo berdin 16. Lehenengo zuzena marraztuko dut, horretarako hartuko ditut bi puntu, adibidez 0 sortzi puntua eta sortzi lau puntua. Orduan, 0 sortzi puntua egongo litzateke hemen goian, eta sortzi lau, hemen. Hortze. Batuko ditugu bi puntu hauek, zuzena marrazteko. Eta orain ikusi behar dugu, ze aldearekin geratzen garen. Eta horretarako hartuko dugu puntu bat. Berriro ere 0,0 puntu hartu dezaket. Kasu honetan, zuzenaren azpian dagoen puntua izango litzateke. Baieztatzen badut, 0,0 puntua inekuazioa betetzen badu, orduan, zuzenaren azpitik dauden puntuak edo eremua aukeratuko dut. Orduan, 0,0 puntua. Ordezkatzen dut, 0 gehi, bi bider 0, txikiago edo berdin 16. Ez da, betetzen da. 0 gehi bi 0, 0, 0 txikiago edo berdin 16. Ados, orduan, behan dagoen puntu hau betetzen danez, badakit behan dauden puntu guztiak beteko direla. Beraz, betik dagoen eremua hautatzen dut. Hau izango litzateke, x gehi bi txikiago edo berdin 16. Orduan, orain, marraztu ditugu ja inekuazio guztiak grafikoan. Eta ikusten dugu, grafikoan, geratzen zaigu eremu bat, hau, konkretuki, inekuazio guztiak betetzen dituena. Orduan,
eremu hau, edo eremu honetan dauden puntu guztiak izango dira sistema honen soluzioa. Eta zelan adieraziko dugu, marraztuko dugu. Marrazten dugu eremua, eta horrela adierazten ari gara, inekuazio sistema honen soluzioa, dala eremu honetan dauden puntu guztiak. Eta listo.